askotan ez dute pertsona bat bakarrik aitortzen. Garai edo belaunaldi baten kezkak edo galderak ere mahaigaineratzen dituzte. Zuen ustez, zer jartzen dute mahai gainean zuen ibilbideek eta ikerketa lerroek gaur egun? Nik uste dut, sariek ikerketa bat saritzaz gain, saritzen dutela momentu horretan pertinentea den, edo momentu horretan eztabaidan edo mahai gainean dagoen zerbait, korapilo bat. Eta kasu honetan, niaren izela nazionalismoaren eta feminismoaren arteko harreman horretan, euskal nazionalismoaren eta nazioa eta generoa eta pilpilan dagoen gehi bat dela uste dut, oin ari gara postgatazka edo momentu honetan nazio diskurtso hori edo relato hori berreraikitzen, berpentsatzen, eta nik uste dut oso pertinentea dela beste begirada batzuetatik eta datozen irakurketak sartzea, eta hor argi ikusten dugu Euskal Herrian asko landu direla nazioaren gaia, gatazkaren gaia memoriarena, eta abar, eta nola orain ari diren mahai gaineratzen, lehendik ere bazeuden eta etorri direnak, baina orain, igual akademia mailan gehiago edo irakurketa feministak eta horretan ere aritu zarete asko. Bai, egia esan ados nago, Karo, gu gure kasuan, alde batetik, aztertzen dugu euskal naziotasunari lotutako gaiak, ikuspegi feminista batetik, eta baita ere feminismoak Euskal Herrian ekarpen egin duen, edo euskal naziotasunek, ez da bakarra ere, ez dago modu bakarra bizitzeko esango dugu, feminismoak bezala, ez da, pluralean hitz egin behar dugula bereziki, eta, egia da, nire sentsazioa da, nik ikerketarekin sentitzen nuena zen, euskal naziotasunak bi mendetaz, edo modernoa ez da, bi mendetaz ari gara hitz egiten, feminismoaren inguruan ere, mende erdi batetaz, Euskal Herrian, badago jende bat ez da, asko atzerago kokatzen duena, holako protofeminismo bat edo esango dugu, bi gaiak irekita daude, baina, gehiago edo gutxiago, ari gara hitz egiten, bi mende erdi bat, eta tarte horretan kontestu gogor bat, esan nahi dut, besteak beste, ez da, diktadura, esan nahi dut, golpe militar bat, diktadura oso bat, edo, aro garaikidean, 60 urteko gatazka politikoa armatu bat, ez? Eta hori ulertuta ere genero ikuspegitik, bai 36ko kolpea bera eta ondorengo frankismoak ere genero ikuspegitik izugarrizko garrantzia izan zuen, gure herriko genero arteko harremanak eraikitzeko orduan. Orduan, hortxe ez da, testuinguru horretan, joan zen, esango dugu, egozten edo ez, gaur egun ikusten ditugun hainbat mugimendu eta hainbat bizipen eta hainbat errealitate eta hainbat pertsona. Azkenan hori asko da egunerokotasunean sentitzeko, egoteko eta praktikatzeko kontu bat. Niri iruditzen zait egon garela praktika pilo bat egiten, eta bai alde batetik, esango nuke akademikoki, orain arte igual ez zaiola horren beste leku egin gure ikuspegi honetatik aztertzeari, ziurazki ere, unibertsitaterako sarrera ere, gaur egun zabalagoa delako duela hainbat urte baino, unibertsitate sistema ere aldatu da, orain lehenago zen ikertzea prozesu baten amaiera, orain, nolabait, aurrekoan guk hitz egiten genuen gure ikerketa taldean, ez da gradu amaierako lanak, masterrak, doktoretzak dira bide akademikoaren hasiera, eta horrek ekarri du ere aldaketa bat, Eta niri iruditzen zait, igual lehenago herri eragileen aldetik eta sortzen zela euskal pentsamendu edo sortzen zela eta sortzen da, pentsamendu asko, baina bereziki praktika bat, eta ados nago zurekin, joan den 10-15 urte
hauetan, ireki den, esango dugu, gatazka armatu osteko aro honetan, ematen dugu, bari garela guzti horri begira, horren inguruan hausnartzen, aztertzen, eta begiratzen ze praktika egon diren. Nik ze ikusten duan, niretzat, nik ikusi dut, ikuspegi feminista beharrezkoa dela, edo zerri begiratzeko. Baita ere, naziotasunari begiratzeko, gatazkari begiratzeko, nik igual gehiago landu du gatazka, naziotasuna baino, dakizun moduan, baina oso beharrezkoa dela eta ekarpen handia egiten diola edozein azterketari ez. Bai, nik uste dut hortik datorrela saria, ez? Egon dira hor, bai pertsona, ikertzaile akademiko, mugimendu sozial, pila bat gai hau lantzen azkenengo urte luzeetan, baina azkenengo urteetan bai eduki dutela igual pultxo handi bat edo lortu dutela behintzat beste eremu batzuetan euren ahotsa entzutea edo beste eztabaida batzuk aurkeztea, eta hortik ere dator aitortza hau, emateko ere aukera bat hor betik egozten ari den zerbaiti beste leku batzuk disputatzeko edo beste leku batzutan ere muturra sartzeko. Aipatu duzue, askotan gai hauek lehenago landu direla mugimendu feministetan eta herri eragileetan unibertsitatean baino. Zergatik gertatu da hori? Nork izan du zilegitasuna nazioari, gatazkari edo memoriari buruz hitz egiteko? Pentsamendu akademikoa esan nahi dut, historikoki, ez dakit, nolabait, esango dugu, ezagutzen artean badago hierarkia moduko bat, ezta? Herri ezagutzak eta ezagutza akademikoa, botera harreman historiko batzuk, eta ezagutza akademikoa bera ere, askotan elite batzuei lotuta egon izan da, ez Euskal Herrian soilik, hori nik izango nuke mundu mailan gertatzen den gai bat dela, eta karo, feminismoa hitz egiten badugu edo euskal naziotasunaz ez da hegemonikoa, bai? Euskal Herria da estaturik eta aitortzari gabeko herri bat, ukatua eta ezbaian etengabe bere burua eraikitzen, berresten, ari dena, ibilbide historiko ezberdin batean, eta feminismoa beste horren beste, ezta? Orduan, esango nuke, zentzu horretan, baduela, horrekin zerikusia, eta gero hala ere nik uste dut oso importantea dela aldarrikatzea ere, oso pentsamendua eta ezagutza oso interesgarria dela ez sortzea soilik unibertsitateetatik, bai? Hori epistemologikoki eta asko aztertu izan dugu, epistemologia kritiko eta feministetan, ezagutza nola sortzen da, ze baldintzetan, nork sortzen du, norentzat, norekin, zertarako, nola gertatzen da, horrek izugarrizko eragina dauka emaitzan. Orduan ikusten dut, orain arte gertatu denak, beraz hitz egiten digula gure herrian dauden botere, egon diren eta dauden botere harremanetaz, eta nik uste dut horretaz kontziente izan da, preseski horregaitik, aitortu behar dugula ere, beste leku batzuetatik sortu den eta egun sortzen den jakintza edo ezagutza hori. Eta igual interesgarriena dela, ekarpen horiek edo unibertsitatetik egiten diren ekarpenen arteko solasaldia ez. Kontziente izan da, solasaldi hori hierarkikoa dela. Hori da, gaur egun esango nuke orain den mantentzen da, baina horrek auspotu du, horrek mugitu du unibertsitatea, esan nahi dut, aldez aurretik kanpoan egon dira, eta praktika politikoetatik eraiki dira teoria asko. Agian gu, batzutan gure tesiekin eta egiten duguna da, dugu aukera denbora bat hartzeko, espazio bat hartzeko, solalzaldi batzuk antolatzeko eta josteko, askotan jadanik badagoena. Indarrak kendu gabe, nik uste dut adibidez, bazuk ekarpen oso beharrezkoa egingo duzula, joste hori ere garrantzitsua
nire ustez garrantzitsua delako eta bereziki memoria ikuspegi batetik eta analiz ikuspegi batetik, ez? Zein da momentu honetako argazkia? Hortik gatoz, zein da momentu honetako argazkia, ze eztabaida ditugu bi ertzoiei dagokionez, ez? Bai, nik esango nuen, ezagutzat danak sortzen direla lehenengo praktika batetik edo gorpuzten diren gauzetatik, ez? Osea, materialidade batetik, zapalkuntzetatik, bizipenetatik sortzen da ezagutza eta gero, batzuk dute aukera ezagutza hori sortuan guzti hori sistematizatzeko edo beste gune batzuetara eramateko beste modu batean eta josteko edo posizio bat eduki behar dozu hori inalizateko ere. Horra, nik bai izango neban ezagutzak sortzen direla gehienako denak betik eta praktikatik eta gero batzuk heltzen direla aukera badute unibertsitatea bezalako espazioetara edo akademia mailara, ez? Gero horrenik bai uste dut dela garrantzitsua hartu eman hori, ez? Aipatu dozuna, pixkat artikulatzea bi ezagutza horien arteko harremana eta egote hartu emanean etengabe eta pixkat horri lotuta eta nire tesiakin lotuta ere genealogiena, bertako genealogiak rekuperatze hori, ez? Ezagutza kokatu horretara edo itzultzea. Hain iruditzen ari jatazken aldean, askotan jotzen dutela ere herri mugimenduek edatera, igual, akademiatik datorren horretatik edo ezagutza horretatik askotan dala anglosaxoia, estatu batuarra edo beste ikuspegi batetik edo beste eremu batzuetan idatzitakoa eta lortutakoa horren garrantziak kendu gabe, baina bai uste garrantzitsua dela oraindik berreskuratzea, ez? Hemen bertan tokian, tokiko testuinguruan egon diren praktiketatik sortuan ezagutza hori eta adibide bezala jarrita interseksionalitatearena eta orain modan jarri den hori eta gaitasun eta ahalmen handiko tresna izan daitekena, ez? Lan askotan irakurketa horiek datozen oso goitik eta herri mugimenduetara aplikatzerako orduan igual kosta itzen zaigun edo eta ze importantea izango zen, rekuperatzea ere interseksionalitatearen kontzeptua sortzen den garai horretan, hemen zer ari izan zer zegoen zutan edo, ez? Zeudelako ere antzekotasun handiko praktikak borrokak eta barrak eta pixkat gure kontekstura jakitea lurreratzen ezagutza hori eta harreman hori osatzen edo. Bai, ni ados nago, nik uste dut garrantzitsua dela ezukatzea, hor daudela ezagutzoien artean jerarkia, baina da jakitea, botera harreman horiek nola erabiliko ditugu, nola kudeatuko ditugu, ez? Azken finean hori dela kontua, ez? Ez dela egia da, berregin egin alditugula, ez? Eta egia da, ezagutza akademikoekin hori gertatzen dela, ez da? Mundu honetan gainera ere, ez? Bapatan auspotzen ditugu autore batzuk, liburu batzuk, zera batzuk eta batzutan nahi gabe, ez? Zeka, unibertsitatea aztertzen badugu gaur egun ere, hizkuntza aldetik, ezagutza nola sortzen den, nola balidatzen den, ebaluatuta balidatzen den, nola transferentzia ditzen zaion hori, ez? Hitza berak asko esaten du, ze hizkuntzetan den, nondik nora den, mundu mailako kamen horretan, karo, ez? Teoria, ez dakit, ez, inkluso dekolonial aplikatuz gero, ez, izugarria da, ez, euskeratik, estaturik gabeko, ez, nazio batetatik, ez, unibertsitate publikoetatik, ezagutza sortzea, ez, herri mugimendu edo, ez, mugimendu feministei, ez, itxatxita eraikitze hori, batzutan ez da bat ere erraza, ez, validazio sistema hori bera ez, batzutan beste norabide batean doalako eta ni ados nago interesgarria dela ez, harreman hori ondo pentsatzea, nik uste dut batzutan ez abstraktuan. Eta ikerketa zehatzei lotuta, prozesu zehatzei lotuta ez, eta genealogiak berreskuratzera, da nik uste dut lan handia egiten ari dela ere eragile ezberdinen aldetik gaur egun, mugimendu feministatik bertatik edo, ez dakit ez, edo ertxiki igual unibertsitatean bertan ez daude, baina ez, pentsamendua sortzen ari diren, Euskal Herrian eragile asko gondira, ez da? Esan nahi dut, ate batzuk itxita gondirenean, hortik kanpo asmatu da eraikitzen, da hor ditugu
beste hainbat sujeto nik uste dut oso interesgarriak, ez? Bai, azkenean ezagutzana, akademian sortu den ezagutzana, nik uste dut hartu behar dela beste tresna bat bezala, realidade hori elikatzeko, osatzeko eta ez alderantziz, ez? Osea, ez dute herri mugimenduek ulertu behar akademian gertatzen ari hori, baizik eta egon behar dela ere alderantziz esfortzu bat, akademiatik ulertzeko realidade horrek zelan funtzionatzen daben, zelan eragin eta ze tresna diren pertinenteak momentu horretan, kontekstu horretan eta egoera horretan. Euskal nazioa hitz egiten dugunean, sarritan hizkuntza, historia edo instituzioak jartzen dira erdigunean. Zer ekarri du feminismoak identitate kolektibo hori beste modu batean ulertzeko? Alde batetik iruditzen zait, beti galdetzen dugula, aber feminismoak ze ekarpen egin dion Euskal naziotasunari edo mugimendu horri, baina ze gutxitan, ez da, galdetzen den alderantziz. Bai? Euskal abertzaletasunak ze ekarpen egin dio Euskal Herriko feminismoari eta Euskal Herriko mugimendu feministari, feminismoa bera pentsatzeko moduan, ez da, gaina hor badaudain batez eragile, ez da, Euskal feminismotik lanean ari direnak, orduan, bueno, ez dakit, iruditzen zait, esanguratsua, zelan ikusten duzu, ez da, zergaitik, askotan galdera da norabide batan eta ez bestean. Nik uste dut, harreman hori claramente bikoitza dala ez, bat kosta itxasegu gehiago ikustea, ba igual hori, azken aldean feminismoak bukida ben auge honekin edo pixkat hortik ikuspegi horretatik egin direlako ekarpen gehienak, baina beste harreman hori oso interesgarria da eta, de hecho, nik uste dut dela utxune nagusia momentu honetan, ez? Pixkat nazio auziari edo ze leku ematen zaion, edo non kokatzen dugun, nola ikusten dugun. Eta harreman hori denbora guztian dela hartu emaneko harreman bat, biek ematen diote elkarri, ez? Naziotasun batek emango dio feminismoari tokikotasun bat, lurreratze bat, zapalkuntza konkreto bat, ez? Gorputz batzuk bertan kokatzen direlako eta hortik egiten dutelako feminismoa. Eta alderantziz ere, ekarpen handiak, ez? Ni be hortan zentratu naiz batez, eta ez da kasualia izango, igual beste aldetik ere pentsatu beharko nuke gehiago. Nik uste dut hori, feminismotik askotan pentsatzen dugula, ez, feminismoak rekuperau ditxula edo jarri ditxula beste sujetu berri batzuk aitortza edo nazioaren historian kokatu ditxula emakumeak eta bar, eta noski egin duela eta hori ere da super garrantzitsua relatoa eta historia berriz ezagutzeko edo beste ikuspegi batetik irakurtzeko eta aurrera begirakoak ere eraikitzeko hori jakinda. Nik uste dut batez ere aukera ematen da bela nazioa bera beste modu batera pentsatzeko. Eta alderantziz ere, gitxiago pentsatu denetan, baina egia da nazionalismoak edo euskal nazionalismoak ematen diola feminismoari aukera bat, feminismoa beste modu batera pentsatzeko. Beste zapalkuntza ardatz batutatik, beste ikuspegi batetik, eta hori ere oso interesgarri izan aldala. Bai, ni gero, adiez, nire ikerketarekin ikusi nuena eta etengabe ikusten duana zurean edo beste hainbatetan eta da hori ez. Esango dugu, zapalkuntza ardatz ezberdinen arabera antolatu izan diren mugimenduek bakoitza daukate beraien ibilbidea eta beraien eztabaidak, ez? Eta gainez, ezin dugu hitz egin menderdiz edo ezin dugu orokortu, ez? Euskal abertzaletasuna, bueno, ez? Edo feminismoa, ez? Bueno, nik uste dut importantea dela beti, zean markadaz ari gara, ze lekutan ari gara, bai, guzti hori kontutan hartzea, baina bai uste dut, gaina bereziki gaur egun izugarrizko abiadan doan mundu, ez, mundu honetan, ez, pentsamendu horre modu azkarrean ari garen horretan, garrantzitsua dela erreparatzea, bueno, ez, adibidez, ez, nire uste zait oso interesgarria, Euskal abertzaletasunak, ze eztabaida izan ditu, ezta? Ze eztabaida izan ditu historikoki, ez, nazioaren eraikuntza, ezta? Nondik ulertu du, ze sujetu, zein da nazio eraikuntzaren
sujetoa zerk egiten gaitu ere nazio hor daude eztabaida historiko batzuk. Edo momentu honetan, mugimendu feministari begiratzen badiogu, ezta? Dago, abia puntuko galdera, ezta? Zer da emakume izatea? Nola eraikitzen den hori, edo gaur egungo eztabaidara arte. Zein da feminismoaren sujetoa, eta hor dauden tentsio guztiak. Orduan ikuste dut, mugimendu ezberdinek askotan badutela zer erakutsi handia batak besteari, eta solasaldi horiek interesgarria direla, eta ez dakit, nire iruditzen zait, nire behintzat hori saiatu nahiz ekarpen hori egiten, da iruditzen zait zure hortik ari zarela. Ze gero, teoria asko gabe, ezta? Baina gero praktikaragoa zenean, uste dut, ikerketa ezberdinetan agertzen ari dena da, eta zurean ere ez, nola adibidez Euskal Herrian nazio zapalkuntzak eragiten duen ondoez eta min horretatik hauspotu diren hainbat partaidetza. Eta orduan, emakume askok, bai, hainbat erabaki, hainbat pauso, hainbat partaidetza, eta hainbat sujeto politiko bilakatu dira testunguru horietan, ez? Bai, zalantzari gabe, abertzaletasunak eman die marko bat. Eta eraman ditu, kasu askotan, feminismora, ez beti, bai? Baina, bueno, nik uste dut, askotan praktika horrek berak hitz egiten digula, gero igual teorikoki edo mugimenduen aldetik horren isolatuta edo ez, marko edo errepide banatuetan ikusten dugun. Bai, nik hori argi ikusi dut elkarrizketetan eta nola abertzaletasunak bai eskaintzen den marko bat, bestelako ondoez zapalkuntza violentzia batzuk edo sujetu politiko batzuk kokatzeko hor euren borrokak eta hortik abertzaletasunera, abertzaletasunak eskaintzen dielako espazio hori eta marko hori, eta hortik edaten du ere euskal feminismoak asko. Eta gero, lehen esan dutenan arira, feminismoak ematen dabela aukera nazioa beste modu batera pentsatzeko eta hor oso interesgarri iruditzen jata, esan dozuna sujetuen inguruko eztabaida gatazka eta galdera berriak itxean, momentu baten nazio ez eta ikertzen dugunean edo hitz egiten dugunean bakarrik ari gara pentsatzen zer den euskal nazio, zer ezaugarritzen duen euskal nazioa, eta feminismotik igual ikasi aldego itzen beste modu bateko galderak. Eta galdera, ez dakit, nork irudikatzen duen nazio hori, nork sortzen duen, nork geratzen den kolektibo horren barruan eta nork kanpoan, pixkat hortik aldugu edan ere feminismotik eta hor argi ikusiko dugu nazioa bera ez dela bakarrik egitura instituzional bat edo alderdi politiko bat edo ez dakit, orain arteko iruditegi horretan egon dana, nazioa dala ere feminismotik ikasi dugun bezala eguneroko harremanetan eraikitzen den zerbait, bizimodu batzuk zilegiztatzen dituen egitura bat edo antolaketa bat, eta nik uste dut hor oso ikuspegi interesgarria dela, orain momentuan hori, nazioa berpentsatzen ari garen honetan eta momentu historiko honetan, zabaltzeko pixkat iruditegia hori edo nazioaren gorputz hori guztia, eta beste nonbaitetik ere hasteko eraikitzen, eta beste gorputz batzui ere, eta beste bizimodu batzui ere emateko kabida horretan. Bai, eta gehiago esango nuke, bai, hor, dinamika guzti dietan sortzen dira gatazkak, eta gatazkek beraiek ere eraiki egiten dute. Tamalez, edo zorionez, nahi den bezala, ez. Eta orduan hor batzutan, prozesu batzuetan nola ekidi nahi ditugun gatazka batzuk eta bar, ez dakit, iruditzen zait, batzutan gatazkei, erreparatzea eta ustea ere aberatza izan daitekela, ikuspegi horretatik. Nazionalismoari buruz hitz egiten dugunean, sarritan euskal nazionalismoa aztertzen dugu. Baina ze gertatzen da Espainiako edo Frantziako nazionalismoekin? Zer ekarpen egin dezake posizio horrek eztabaida feministetara? Boterea duten nazionalismoek beti dakatela aukera naturaltzat edo neutraltzat aurkezteko, ez? Eta orduan geratzen dira, hor modu banal baten, nazionalismo banalaren teoriatik eta joan da,
Arkaban pasatzen diren pila bat gauza erabiltzen dituzte euren nazionalismoak elikatzeko, eta gero geratzen dira estaturik gabeko nazionalismoak edo herri zapalduak, evidentzian edo politikoa den hori egiten, ez? Badirudi bestea ez dela politikoa, eta pixkat geratzen dela hor trifulka hori, ez? Gero, nik uste dut, eta feminismoaz ari garenez, feminismotik bai ikasi ditugula, edo behintzat eman aldizkigula tresna asko botere harreman horiek identifikatzeko, ez? Bizkat, konparaketa egin aldugu maskulinidadeakin, ez? Adibidez, edo feminidadea bera, naturaltzat ematen diren pila bat gauza, ez? O arkabean edo pasatzen direnak, eta berdina pasatzen da, hizkuntzarekin, edo nik hitz egiten badut, nire autua bada gazteleraz edo frantsesez ikertzea, hori izango da naturala, eta euskeraz egiten duenean da politikoa, eta ari naiz autu politiko bat egiten, baina bestean badirudi ezetz, ez? Eta nik hor bai ingoan konparaketa tonto bat, ez? Nola konturatzen garen askotan transpertsona batek genera performatzen da benean, ari garen esaten, ez? Genera performatzen ari dela, edo argi ikusten dugun hori, inkluso epaitu egiten dugu, ez? Cis pertsona batek egiten duenean, ez garen ez da konturatzen, eta egunero eta denbora guztien ari gara hori performatzen. Eta nazioen hausiakin nik uste dutela gauza berdina, ez? Horari dira, Frantziar eta Espainiar nazionalismoa etengabe gure egunerokotasuna eraikitzen euren nazionalismotik, ez? Bai, testu liburuetan, hezkuntzan, telebistan, Instagramen, leku guztietatik, eta guk, ez dakagun ez estatu egitura konkretu horiek, edo behintzat baliabide horiek, guk guretik egiten dugun guztia da oso ikusgarria, edo oso argi ikusten da hori dela politikoa, edo ari garela hortik eragiten, ez? Eta bestea ez da hain argi ikusten. Ordan nik, eta pixkat lotuta lehen hitz egiten egon garenakin, bai uste dut, badakagula posizio nahiko, ez dakitzelan esan, konfliktibo bat, edo euskeratik, eta estaturik gabeko nazio batetik, eta feminismoaren sujetu garen horretatik ikertzen dugunean, edo hortik eragiten dugunean, edo hortik espazioak hartzen ditugunean, ez? Bai da, disidentzietatik eraikitako edo egindako pentsamendua, ez? Eta horrek badauka, bai, bere potentzialitate, bai, ados nago. Eta gero, dauden gatazkak eta zailtasunak ere oraindik, ez? Osea, maten dau askotan pentsatzen dugu, genero berdintasunaren bataia edo irabazita dauela, edo hori diskurtso hori oso zabalduta dago, ez? Berdintasun formal horrena, edo nazioen kasuan ere, nik uste dut Euskal Herrian askotan gertatzen dela, jende batentzat, ja egitura batzuk lortuta daudenez, edo gauza formal batzuk edo lortuta daudenez, ja lortuta dago, eta orduan ez dago zer disputatu edo zer borrokatu, ez? Eta gero hori argi geratzen da, ez? Euskeraz ikertzen ari garen ontzat adibidez, oztopo pila ditugula akademia maila, nik uste dut akademia oso isla ona gala, ez? Oso zaila guretzat, oztopo pila bat pasatu behar ditugu, transkripzioen kasua txorrada bada, baina elkarrizketak euskeraz itxeko autua hartzen baduzu, transkripzio guztiak eskuz egin beharko dituzu, ez dagoelako beste tresnarik, artikuluak euskeraz egiteko autua egiten baduzu, ez ara helduko akademian inora, ez dute kontatuko berdin, eta abar. Orduan, nik uste dut gauza horietan argi ikusten dela oraindik ere, de hecho, hasiera baten gauzela ez, eta horrek ze eragin ditun gugan, eta oraindik ere nork jarraitzen da hemen euren hegemoniatik eragiten, eta nire gehitu askotan interseksionalitatean eta hitz egiten dugunean askotan erresistentziak egoten direla nazio hauzia zapalkuntza ardatz bezala hartzeko edo ulertzeko, ez? Eta nik uste dut atorrela, ulertzen dugulako oraindik nazioa zerbait itxi, klasiko, homogeneo bezala, ez digulako ematen aukera nazio hori beste modu batera irudikatzeko, eta oraindik gauzela ataskauta pixkat horretan. Eta orduan uste dut, feminismoak badakala legitimidade nahikoa eta soberan nazio edo eta nazionalismoak kritikatzeko, baina kontuan hartu behar dela ere nazionalismoak ez direla neutroak eta beraz zuk bat ez baduzu zapalkuntza ardatz bezala
hartzen ari zarela deslegitimatzen edo borroka hori edo beste nazionalismo hegemoniko bat babesten edo zapalkuntza hori ez baduzu aitortzen ari zarela zapalkuntza hori deslegitimatzen edo ez dakit oso zelan izan orduan interesgarra iruditzen jatara ere ez dakit tentsio hori edo mahai gaineratzea eta nik uste dut orain momentuan feminismoa eta nazionalismoen artean dagoen korapilo handienetako bat, o tentsio handienetako bat dela eta mahai gaineratu behar dela.